Kaixo, txorinetarrok, betiko errezetak asteazken tradizional hauetan. Zigor Iturrieta, Patrizia Biteli, bi errezeta klasiko, haundi. Nik zigorreko paritutako errezeta liburu batetik ataratakoa. Jose Castillon, aragi gixatua arrozaken. Vale. Zuk zekarri oso postretxo bat, atzo horretu zenien, spoilerin zenien. Baina igual atzo izan ikusi. Jende, batek etorren dezen, gaur arratzez ni marrazu ez da. Bai, arratzez nea. Gero, hori bai, arratzez neakin dudak eta dauzka, gaieta kontuak eta lehen... Engo ez da bai da. Oso, ez da bai da garrantzitsua da, hor daude, patata tortilla, kipularekin kipula gabe, arratzez nea, gaietarekin gaieta gabe. Eta hemen bai, ez da bai dagoten da, txankarra, piperrakin da tomatiakin, baina arrozakin edo txitxirioekin. Txankarra normalian zela jate duzu. Piperrekin, tomatiakin, baina gero beti egoten daulan sopa bat. Salda egiten badut, bai. Salda egiten bozu, bai. Bai. Nik kasunetan saldakin ez dut eingo sopa. Eta arroza, eta piperra, eta nola sartu behar duzu hori? Hola xedoia errezetia. Aragia zati txikitan moztuko dugu, irinetik pasa eta frijitxu. Hori gorde eta gero tipula julian edan moztu, erregozi eta gorratzen danean aragisa gehitxuko. Urberuakin estali eta murrizten utzeko. Iragazingo eta aragi alde batetik eta salda beste batetik gorde. Paella ontzi baten lau berakatz txikitu erregozi, arroza gehitxu eta jarraian tomatia zatitxan eta saldakin bustiko 20 minutuan kosinatzeko. Bitartean bi berakatz atal erregoziko itxugu, irinapurtxoa bota eta jarraian pikillo herriak lauki txikitan. Aragisa bertan bota, ardo zurisakin eta saldapur batekin batera, eta kosina hoen gau, eta gero izango da arroza aragisakin zerbitzatzea. Beraz, horexe. Jose Castillon errezetea. Castillo aitare, alegia. Castillo aitarena, hori da. Bueno, Patri, txaben, hasi baino lehena, argitu behar du. Jendeak galdete du, zer egiten duen pandero batek txorienen. A ber, hau sukaldaitza programa batea dela, eta aste osoa dela mola panderua egitea. Arrazoia ez jake falta. Ez, baina egia da, baina arrazoi oso simplea da. Alesek ekarri zuen, da ondo geratzen dela esan zuen, eta hemen, bai, agintea teorian, Alberto jauna dauka, baina atzean, iskutuan, itzaletan, kortinan atzean, agintzen duena Ales da. Eta Alesek esaten, panderu hor geratzen dela, hor gatuko da. Ni saiatuko naiz biharko, ero aurkeztu aldu hor plater bat hor barruan, baina... Kusiko, beste bi egun utziko du. Venga, aste osoa falta. Bai, venga, ingo. Nik ikusi dut den, Albertok nola jotzen zauen, Jonek jotzen zauen. Bai, hor, zuko gine esan duzu, jo, ze hori esan... Ez dut esan ondo, jo. Bai, jo itotzien, gizakoa sufritu indu, eta gure belarriak ere sufritu indute. Bai. Ze, ez dira bilak. Jonek zerbait bazekien... Alesek antzai ikastoron batero, eman omen zuen guk gonbidatu diogu, gero momentu batean hartu eta gure aurrean jotzeko, baina esan du justo gaur bizarra ez duela moztu eta ez dela itxurak telebistan horrela gertzeko. Eta lotza ematu etzala edo? Ez dakizan dan lotza, Alesek. A ber, Darth Vader bezala agertu badak gizon hori saio honetan, Darth Vader bezala agertu bada, bi aldiz, lotza zer dan, nik ez daki badak. Ez dago ezagutzen, ez? Ez. Hori esan da. Zerbait, zuke moztuta. Bai, garbitu, koipia pixka kendu diozu. Hori koipia kendu, sati txikitan holan jarri, gero gatzez eta piper beltzez ondu, irinetik pasa eta frijitxo. Bera jartzen du, sati txikitan, ero espreski? Laukitan. Vale, laukitan, baina, ez du jartzen sati txikitan. Mokadutxo bezalako, haunetako zati txiki bat. Vale. Ze hor ere, hor, aragixatu bat itako garaian, hor, aldala tamaina berdinekoan mozten baditugu, gaur egun normalean arakinak ematen digu moztuta, baina aukera erosuek etxean nik erosten dut baita honako kontsumo talde batean gaude, eta aragiak hartzen digute, bi asteri behin eskatzen dugunean, eta hor txankarra osorik hartzen du, ordan norberak mozten du, ez? Hor gixaua egin behar baduzu, garrantzitsua da, aldala atal guztia tamainu berdinekoa moztutzea, ze azkenean, betikoa, txikiak lehena hoingo dira, handiak gogorra hogeatuko zaizkigu, ero bestela handiak egin da denean txikiak lehorrak eratzen dira, ez? Orduan, hor tamaina berdinean moztu, laukitxotan egitea, eta ero, gixatu bat iken ero ez dakit, ez dizu erakutziko, baina hor, gaur egun badaude truko batzuk ero, bakizuek garrantzitsua lehenengo ondo gorritzea, dana horre zigilatzeko batzuk irina botatzen diote beste batzuk ez, eta ez da berdina, 4, 5, 10 lagunentzako gixatu egitea, ero, herriko festetan tokatzen bazaizu 200 lagunenako. 200 lagunenako egiten danean,
ez da normalean gorritzen. Haragia, holakoetan iten dena da, haragia urarekin eta barazki batzuekin jarri, eta egosi, eta bigun dagoenean, hortik lortzen den salda hori bai, salda horrekin da beste barazki batzuekin, saltza egin, ardoa ere botatzen diogu, gero, irinarekin edo hartu almidoiarekin loditzen dugu saltza hori, eta gero lehenago egositako haragi pusketak saltza horretan sartu, eta gero berotu irekinaldi bat eman, eta alde bat egun batetik bestera jaten baduzue, hobeto, eta horrela iten da. Pentsa, 200 lagunen dako, Imar baduzu hartu, eta lehengo salteatu gorritu lehengo dana, bauka bai, bere lana. Horako toki batzuetan bai iten da, hartuta labea jartzen da, horako armairuak izaten dira, horako tokiak jende askondako ematen direnetan, izaten dira armairu handi batzukan, haragi pusketa jarri, eta 240 gradutan horako golpe fuerte bat eman, eta gero hori erabili hau egiteko. Gero normal gaur egingo barazkiekin eta jarri, saldarekin, baina jende askontako egiten danean, normalean egosi egiten da, Guk hemen gabiz esaten beti atzo purearekin, esaken duen. Pure bat, erregoz izazue aurren mesedez ez dakiz zer, beti beste ikutu bat, haragi gixatu bat diteko beha, aurrena, gorritzea komeni da, hor zigilatzea, sukua barruan geratzeko, eta gainera oli hori gero barazkiak erregoziko ditugun, haragiaren zaporia izango du. Hau, haragisa, honek koipe pila bat hauka. Baina behar du. Bai, behar dau. Baina arate gisa hitzen botzu bai garbitzeana. Gaineko, geruz, koipero gehiena, tendoi hori kentzea, kendu inbarzaio, baina gixatu bat eiteko, tartean, haragi horrek, gixaturako izaten den haragiak, koipea behar du. Koipe hori urte ingo da hemen. Azpizun bat etzazu erabili. Horrelako entrekot bat gixatu bat iteko ez erabili, zen lehorrak eratuko zaigu. Koipe hori behar dugu. Eta gaina, horrelako atal gelatinoso bat izaten bada, txankarra bezala, areta hobeago. Ze horrek emango du horrelako xamurtasun bat eta emango dio. Nik, ez da, legunen ikusi nuen, badaude bi nahi, sukaldaria direnak, famatua direna, Espainiar telebistan egon ziren, da oin sare sozialetan da asko goten dira. Eta egin zuten, kotxinita pibil, egin zuten, errezeta bat, eta egin zuten txerri azpizun batekin, eta ez dauka zentzurik, txerri azpizuna zerbait ez padoka da, gantza, ez, da, niko... Eta gero desegi, lehorra da, eta gero desegiteko, eta... Gero desegin itxen da, eta horrek... Desegin bardozu. Orduan ez zaukan zentzurik, ez dakit, nik hortarako erabiliko nuke, txorienen ingen duen da, Solomoaren burua, Solomoaren gaineko atala, Solomoaren gainekaldeak, para itxusiagoa dala, xerratan da, ez da, Solomoan atzekaldea bezala, itxusiagoa da, horre tartean koipea eta dauka, baina horrelako zerbait diteko, gixatu bat diteko, zoragarria da. Eta nik ikusi nuenen da, enion zentzu gehiegi aurkitu, ez? Eta da, hori lehenko astean ingen duen, entrekota piperbeltze erara, entrekot bat ere, gixauen ez datzu, gixaurako erabili, hoxe, beste, atal itxusi hauek, baina gantza tartean eta daukatenak, eta samurtasuna, eta ematen ditenak. Eta txankarra etxean behintzat, beti, hori ez, txitxiruekin, holan porru batekin, saldarako, eta gero, haragisa tomatiekin da, txitxiruak egun berdinen egoten ziren, holan, kasualidades. Bai. Beti txenzalako, holan ez, da, duan, errezta ikusi namanien zenaren, txolan, arrozakin, holan, errezeta tradizioan bat Euskal Herrixan, bai. Ingo guia zelan geratzen da. Bueno, hori esan da, Jose Castilloren errezeta, bere semeak ere, Jose Juan Castillo, bai. Nikolasa jatetxe ospetzuko sukaldariak, berak ere idatzi zituen. Ez aitea beste liburu, aitea askoz gehi idatzi zituen, eta hor, bere errezetan batero, eta aipatu du, hitz egin du berataz, holan, nola, hau etortzen zanean Donostira Albako dukesa, are, amorratua omen zan, honen txipiroiakin, eta esan zuenean Nikolas eitxi behar zuela, Jose Juanek, esan zion, eta gaina oso ezaguna izan zen, esan zuen, eta dukesa lasai egon dadin, bere etxera jun behar badut eiten hauek, txipiroiak, jungo zala, eta joan
joan zan, txipiroi horiek prestatzera, Nikolsa itxita gero, eta, bueno, ezaguna izan zan. Eta Jose Juan bai izan zan Euskal Sukaldaritzako, o Euskal Sukaldaritza berriko, lehenengoetako bat, hasi zenetako bat, baina bazan era berean, taldetxo horretan, pixka tradizioa gehien mantendu zuena, ez? Besteak, horre bai hasi ziren, betiko errezetako lan berritzen da holan, eta gero... Gero esan sukaldaritza modernora eta holan jo, ez? Esan hainbeste, ez? Gehiago mantendu zen tradizioarekin, ez? Bere ikutu berritzaileak eta bai sartu zituen errezetetan, baina gero pixkat mantendu gintzen, holan tradizioan, eta bere txangurrua Donostiarrera da, oso famatu da bere txipiroiak ere bai, eta beste hainbat eta hainbat errezeta, ez? Itzegin izan dugu beradetaz, da, Euskal Sukaldaritzako handietako bat. Nik egisa da beti pentsau izan dutela, lehen basauzela, maixu handiak, eta gainera beti izan diela oso eskuzabalak, ze esate duzu, betu, nereiak oso famatu da die, txipiroiak, da jendia etortzen da, espresso, nire jatetxera, honek hartzera. Eta tipuak jarri da argitaratu liburu bat errezetaken. Bai, baina hori gero ez pentsa asko egiten zutela, zen nik hori ezautu. Horregatik, ze bateon batek esango zan, nik berdin inbide ditut, eta orduan jendia etorriko da. Ez, nik ezautu dut jatetxe horietan egotea guk egiten genituen, egonaldiak olako jatetxetan, ez? Eta hainbat jatetxetan, eta errezetak gu geneuzkan kuadernuan, jatetxean bertan, eta kuaderno horiek ezin zan sukaldetik atera. Ezin ziren sukaldetik atera. Kontrol handia zegoen. Beraien artean, sukaldarien artean eta sekretismo handia zegoen eta pike sanoa pentsatu nahi dut zegoela, ez dakit sanoa zan ero ez, baina, ostra, eta hoiek ezien gordetzen ziren, da guk iskutuan, buruz ikasten genituen, apuntatu papel batean nola zan, eta gero etxean, garbira pasatzen genituen, azkenean hainbat aldiz eginda, ikasiten genituelako. Baina errezeta horiek ezin ziren jatetxetik atera, inungo baldintzapean. Noiz jartzen zituzten liburuetan? Errezeta horiek klasikoak zirenen etxe horretakoak, errezeta berriak atera zituztenean, eta errezeta hori agian ez zutenean egiten. Orduan, gero liburuetan, eta hori, Martinen lehen liburua, izan zen la joven cocina vasca edo uste dut izan zen. Hor gaina argitaratu zuen, Davidekin eta Andoni Adurizekin batera. Eta hor, nik badakit horra gartzen ziren errezetak bere jatetxean lehenago, nahiko emandakoak zirela eta, etxeko klasiko handi batzuk zirela, ez? Horrek historia holan idatzita usteko, baina ez momentuan egiten zirelago. Ez, harrapatzen bazi zuten, olako errezeta bat kanpora ateratzen eta fotokopiak ateratzen. Eta egin izan genuela. Edo bakoitzango bai, gurotezan, errezeta bat, batzuk ez dien luziak buruan ondo sartzeko eta gero zuk etxean idazteko. Ez guk egiten genituen, baina, errezaba zan fotokopia bat ateratzea. Beti izan errezaba. Hori bai. Eta egia da, gero, gu beste jatetxe batzuetara juten ginenean, eta hitz egiten obesta, eta bai, eta zu Michele Gerarrenian egon zinen, eta nola egiten zuen fua, eta nola egiten zuen ez da. Hori, beste sukaldarixek. Bai, jakiteko, nik oin duela 3 aste konpartitu izan dut Euskal Herriko bi sukaldari haundirekin, biak Michelin izarra daukatela Xuberoko gaztatartaren errezeta. Bai, eta ez dakit aterazan kontua, gaztatartaren ez dakit zer, ze ospe daukan gaur egun, ez dakit, eta nire zan, beti, ni Xuberoan, ez dakit, eta zuk, ez duzu izango Xuberoko gaztatartaren errezeta, neurriak eta euskat, eta hori, lanean egon ginenak, badaukagu, eta, ostra, pasa bada espada. Bada espada? Pasa izateko, pasa idazu. Zigor, pasa neri bebai. WhatsAppean dauka gainera, pasako izut. Pasako estazu. Hementxe, aragisa, listo, kosinauta, eta, olixo berian, tipula. Bale, gaian Juliana eran jartzen duela, ez da, ez txiki... Juliana eran... Errezetak jarraitze ditut. Bai. Irakurri dudala, korreatik esate dizute. Han, errezetan eratzen da, Juliana eran hartu, erregozi, gero kipula, eta gero esan hemen aragia bota, eta saldarekin busti. Urarekin busti, salda iteko. Ze horrekin arroza inbar da, gero. Hori da. Eta orduan, arrozan oinarrixa, egisa da, arroza dela bakarrik
lagungarrixa, baina aukiko daukero arakixan zapore dana, ze aukiko dau txankarran eta tipulan zaporea holan konzentratua, hori salda, arroza eitzeko, eta arrozan oinarrixa berez oso simplia da. Tomatiak eta berakatza. Eta tomateekin egiten da? Oinarrixa dia da bakarrik berakatza, eta gero botatzen da arroza, tomatia eta horren salda. Ez da gauza bat... Ez da arroza tomatearekin? Ez da arroza tomatearekin. Eta ez da, paella baten egiten den oinarria beti da tomatean ematen du, ondo erregozita, hori nahitan ez. Hau da, tomateak gero hor pusketatan. Hori da. Beraz, ikusiko hau zela ataratzen da. Probatuko dugu. Biteli, ardo naturalak. Horren, gaia daukat, eta egin zan ni ardo naturalak. Modan egon ziren. Modan egon ziren edo dauz. Jarraitzen dute modan, ez? Ardo naturalen kontua, berez, ardoa, zuk sartzen bazara... Beti naturala da, ez? Ez, naturala da, gizakixak geroz eta gutxiago ikotzia ardoa, ez? Edo ardoen prozesuan asko sartzia. Hori, ardoaren definizioa behintzat, hor da, nola da? Sustantzia gehigarririk ez daukan matzarekin daindako hartzidura bat, edo hori dala ardoa. Claro, gehigarriak eta horre sulfito famatuak eta olakoak eta, beti ezagutu izan ditu, baina duela urte batzu uste da markada batzuk izan zen, modan jarri zalan, eta gaur egun oraindik, entzuten da, eta toki jatetxe batzuk espezializatu dira, ero holan beraien nola ez dakit sumirrak edo? Ez, beraien berezitasuna, espezializatia bereizgarri moduan beraien bereizgarri moduan esateko, gure bodega guztia ardo naturalena da eta ez da izarda eta hor batzuk esaten dut ze jende aspertu da gehigarria dauzkan ardo perfektu eta ni ardo perfektu bat ematen badiazu perfektua bada, berdin zait bota badiote sulfitoak ero baldin bauzka, ero beste zerbait baldin bauka, Bategia batera joan nintzen, eta herri berrein, horitan, eta han komentau notzen, jontxe, ardo naturalen gauza hau da oso modan dauda, segatxik edo zuek, ado sauze edo ez, eta esaten daue, eske, naiz eta etiketa ez eraman, ardo asko dauz, naturalak diela. Seguk asko, naturalki itxeitxugu, ez ditxugu asko besta ikutzen, orduan, beraz hori, distintzio hori... Berez dira horrela gureak. Hori da. Batzuk. Baina egia da, hori marketing moduan saldu dela, hori ez, ardo naturalen gauzia, eta ardo naturalizatia, ardo naturalen barruan, badoz batzuk oso nadila, eta beste batzuk. Hori da, nik azkenean, ardo baten bilatzen dudala, ez dut esan nahi, 10.000 gehigarri botatzen badizkigu, ez, noski, ez? Eta, behitu, gehigarrien inguruan ere hor badaude, iskutatzeko eta teknikak eta enpresak eta erabiltzen dituztera, ze gaur egun bagizue dena agertu behar da, baina atzean ez da berdina ez dakizer jartzen badu, ero badaude izen ezberdinak, ez daite etortzen bat ere burura, baina produktu berdina dela, baina beste izen batekin. Orduan, jendeak ikusten ditu olako beheak, nik egia da, produktu bat naturala izan behar badu berez, nik aukera nahi dut, dan moduan, ez? Beste batzuk, naia etortzen zaikin burura, nahi eta nahi ez izango duela zerbait botata. Baina, berez gehigarriak botatzea, ez dakit, esaten da moduan, porkezi, hori jazait ondo irutzen. Baina, hor betiko esaten du, aldan eta naturalen, aldan eta prozesatu gutxien eindako produktuak erabilitzazue, eta gertuko da dire, hobeto. Eta hemen gehigarri handirik ez dutzagu jarriko, behitxu izaukan gitxatu honek, tipula, julianan, gorritxuta dauela txankarra, barrura, bota itxun zuku dana, barrura, eta hemen txaukat ur berua, ingo duguna da estali, eta hau utziko dugu 30-35 minutuan. Lapiko azkarrean. Jendeak, ulerdan, ez dala lapiko normal, nahi dut esan, hau dala presiozko lapikoa. Bezala 30 minututan, apur tente. Hortarako, hobeto erabiliko genuke, entrekot bat. Hori da.
Beraz, hemen txautziko eta... Eta hau da, gero oinarri utzi duzu, gero ja saldarekin busti eta listo. Hori da. Beraz, zein goitxoin. Itxoin, ez dakit, zuk agintzen duzu, zu zaude horra... Ingo itxoin. Hau, epelduko, da segitxuan gatoz. Indoguna da, aragisa iragazi alde batetik, eta bestadetik salda hemen ikuste duzue koloria baukala, usaina bebai, eta zaporia, obi haua. Txankarra eta tipula, jazta. Eta, jarraitzuko. Vale. Beraz, arroza, hementxe, baukau. Eta arroz txuri bat, baina tomatearekin. Bertara botan dena, vale. Hori da, eta tomatia, kasu honetan, denbora aldixa estanez, nik inotena da kontxerban hartu. Vale. Eta holan, satitxotan. Oso ondo. Holako, 8 satitan edo. Eta? Ez da barrura. Vale, oso ondo. Bueno, ardo naturaletaz da ongara hitz egiten, baina, hor kontutan izan behar da ardoa dala. Eta horre, atera da, oin mediku bat, estatu batuetan, azaltzen, ardo botiletan, zegatik, agertu beharko lukeela azkenean ardo botiletan, gaur egun, tabako paketetan agertzen da moduan, argazki bat, o zerbait, esaldi bat, non esaten duen, ardoak minbizia sortu alduela, ez? Hori, eskatu du berak, eta, ez dakite nola doen asuntoa, baina, nik legunean irratian beha, erreportai baten ez da izen ingurukoa zen, da pixkat horren inguruan hitz egiten baita, ez? Gaur egun, droga legalak, Osa pila bat. Daudela pila bat euskaula, eta Euskal Herrian, ez? Oso barneratu da euskaula, eta gure kulturan parte badirela, baina, ez dugula astu behar, osasunari, nahiz eta esaten hemen neurrian hartu, osasun guk hemen aipatzen dugu beti, ez? Kontua da neurrian, ez? Alkohola toksikoa da, azkenean, ez? Eta hor neurririk ez du behar, neurria zein da? 0. Ez? Eta hor, beti esaten da, baina ez dakit hor hiltzan 88 urtekin, da egunero ardoko patxo bat, hori bakoitza bere aldera ez du esan nahi, noski hori da, pertsona hori, bera olakoa zelako, baina, ez du balio justifikatzeko, ez? Honek, mediku honek hori eskatu du, ze, 7 minbiziz den atzean ardoa dago, tartean bularrekoa, gibelekoa, ahokoa, eta orduan, oso relazionatuta dagoela, eta zuk esadozuna, oso edatuta da, hori ardoko patxo bat egunean horrek ez da utxarto egitzen da. Zigorrak esan da bezala, osasuntxuena, kopuru osasuntxuena, 0. Bai, noiz izan zen. Claro, kulturakin oso relazionatuta dagoela. Bai. Eta... A ber, izan zen, irratian entzun zuen nuen, eta duela, 2 aste izan zen, eustut. Reportai bazan, drogomen potesonen inguruan, eta elkarrizketa intzioten, heroinaren barruan, Euskal Herrian hori gertutik ezagutu du, ez? Eta aurreneko zentruak egon zirena jende honi laguntzeko, eta hori. Eta gero, esate zutena, ez? Euskal Herrian, hemen daukagu, eta ni enaiz izango horren kontra doana, txakolina eguna, gero zagardo kupela irekiera, hori prentzan da nola zabaltzen da, goi, juten dira gure agintaria bertara juten dien, eta hori, bereek esaten zuten pixkat, ez? Hori agian moztu inbarko litzateke, ez? Eta gure, seme alabak egia esan ze gusten dute, gurasoi ikusten gaituzte, nun geratzen gara, taberna batean, ardotxo bat, ero garagardo bat hartzeko, ez? Oso errotuta dago gure kulturan, niretzak gure, ez da, kulturaren zati bat bada, gastronomiarekin zer ikusia daukana. Oso lotuta dagoena, baina arriskutsua dena bai. Eta azkenean, hain dago edatuta, nun gaur egun adibidez, ointxe, urtarrian jende askok proposatzen dau, alkola ustia, alkola ekiditia. Eta batean bat ikusten bada, ez dute eran bier, segatik. Normalena da, edatia, orduan, zuk ez tozuen edaten da, segatik, da. Neskaekin da, aurduan zauzala, ez to bihar. Baina, erlazionatzen dauen gaixorik egon, edo aurduan egon, edo zergatik ez, ez? Kuadriako norbaitek, garagardo bat eskatzen duenean, alkoholik gabe, eta holan behitzen, zer? Hori eran biezu? Bai, galdera hori sobera dago. Hori eskatzen bai zute? Listo? Alkoholik gabe, ez dakizu horratzen zer dagoen. Horrela nahi du. Hori da. Ez da. Eskontzan pasauzan, olako gauza bat, ez, anekdota bezala.
gonbidatuen artean, baduz bi pertsonak ez dabela alkoholik eraten, Zero. ezebe, ze arazo bat izan zabien alkoholakin, eta Vale. horrezkero ja urtiak eta urtiak ez dabela eraten. Eta eskontzan gauzenan txupituak ataratzen, ez dakiz zer, eta batean lagun batek esan zotzan pertsona horrei. Hartu txupitoa gurekin, da nik esan zan, honek ez dago eraten. Zeran ez tozu erango patrine eskontzan ez dakiz da nik esan zan, ez dago eraten, ze naturalki gainera, arazo dauka, alkoholakin da ez dago eraten. Eta bestia lotzatu da, sentitzen dut, eta ez da esabe pasatzen. Ez daki batzean zer da. Eta naturalizatu inbida bai, ez da esabe pasatzen, baina, bueno, egisa da, badagoela jendiak, ezin dagoela edan, da beste batzuk, ez dagoela gure, edo ez dagoela zaporia guztetan, edo askotan bebai presio soziala dau, edateko, ez? Eta hori ez da bier, jendia ezin dugu hortara bultzatu. Hementxe, arroza, bere martxan. Eta gero, hementxe, erabili ditugu bi berakatz atal terdi, beste bi berakatz atal terdixak hemen dauz, eta ontsi midaguna da... Hor piperrak, ez doaz? Pikillo piperrak, eta gero aragisa eta ardaua irin apurtxo batekin, apurtxo bat loditzeko edo. Gero izango da, bisak batera zerbitzatzea. Pikillo piperrak hemen esate ditu, kastillok, laukitan, eta nik engo ditut, laukitan. Oso. Zenien, oia, inorren erz da aldatzera. Oin eskontza ipatu duzula, Piteli? Bai. Zuek hor, gero bidaia luze bat egin zenuten, hegazkinean. Bai. Jantzen nuen hegazkinean? Jan nagoen hegazkinean. Vale. Zaporea bat zeukan jantzen nuenak, ez zeukan, eta ez kalidadea, naiz hartzen kalidadean, ero. Ze hor badago, bueno, nio, bideratuko zaitu nora noan. Vale. Espazioan esaten da, gauzak zapore berdina ez daukatela. Ez zai gertatu, eta ez dut uste bizituko da, baina hori esaten da. Alturagatik, hegazkinean, presiogatik, gauzak zapore gutxiago eta daukatela eta hori. Nik hori entzun izan dut, eta hemen, Albertoken behin baino gixautan berbaitzen, hori zapore gutxiago daukala, jendeak erate ditzula tomate sukuak, hori ez, apurtxoa da, zaporea apura fuertiagoa izeteko. Tabasko pixatekin, piperbeltzakin, txakorrikutuarekin horrekin. Baina nire eskaz suertatu. Nik probatze dutenean, badauz janarixak, beste batzu baino onagoa dienak. Noski. Nik kasunetan eskontzako bidaian suerte izan dut, janaria ona salako, baina bestela, ez dut olan somatu. Pentsatu dut espazioan desberdina izango dela, ze apurtxo bat altuagoa dau. Bai, ezai gertatu egia da, eta ondo gongo zan froga moduan iteko, ez? Horrelako, gazkinean ateratzen dizuten bandejatxo horietako bat, bidei luzea iten baduzu, ez? Ebaten bat esango, niri ez diate zer atara. Zer da hori? Bueno, horretako izan beharra, bidei luze bat egin barduzu, ordu askotakoa, eta horietan mehi ateratzen dituzte, bandeja gaina bi aukera ematen dituzte normalean, zen ez du hau, aukera barazki jalea ere badago gaur egun, eta hor, ondo ozan, horrelako bandejatxo bat hartu, anjan, eta gero, lur hartutakoan, beste bandeja berdina, lurrean daztatu, eta esan, bai, nagaritu dut, erostu nagaritu. Hori ziur jakingo dutela, hegazkinetan azafata moduan, ero piloto moduan lan egiten dutenak, froga hori ingo zuten, baina, hanin neuk behintzat, eta espaziokoa, hegazkinekoa errazago ikusten dut, espaziokoa baina. Nik uste honek zapore goiko zagoela, zazkenean hemen txaukau, berakatza, pikillo piperra, aragixan zapore dana, salda, ardotxurixa, berez, lehengo errezetak egisa da, hasta ezkenetan, bagitzue ointxe, betiko errezetak ekartze ditugula, olako baintzinako liburuetatik errezetak klasikoak, tradizionalak, izenak mila, baina bazien gauza bat, zapore pila bat zaukina. Ez? Eta ondo gozita. Bai, hori da. Lehen ez dakit, ointxe gauza modernoak eta itxe itxugu, baina... Baina, zaporia, bai, du guztu ez dakit, egia da, egosketa luzeak eta gehiago zeudela, saltzai eta, jolasten zan olako gauzekin. Gaur egun, pentsatu garbiago jaten dugula, zaporea badaukat, bai, hori fijo. Eta zapore nasketak gehiago egiten dela gaur egun, kontrasteak bilatzen dira, gozoa, gaziarekin, testurekin, jolasten da asko, baina, zaporea, bai, badaukat. Egia esan, froga espaziora, uste dut, bidaiatu dutela... Zema pertsonak bidaiatuko zuen, espaziora bidaiatzen denetik, 100 pertsonak bidaiatuko zuten. 200 pertsona ongo dira, orduan,
Bueno, egiteko lan normalean egiten direnen ez dakizu estadistikak eta ateratzeko, eta zapore ez dago ere, milaka pertsona behar izaten dira, ez? Bai. Orduan, hemendik 200 urte barruero agian, normala denean, Martizera, ero Jupiterrera, jutea oporretan. Izango balda. Orduan bai, aterako zuten. Bueno, egin du froga bat, hartu ditugu 200.000 bidaiari, eta, bueno, bai, atera dira, zapore gutxiago daukatela, txipiroiak, Jose Juan Castilloren txipiroiak, Martitzeko orbitan zapore gutxiago daukatela Euskal Herrian jatea baino. Orduan, bai, gaurkoz, bueno, ez da, ataratzeko lako zerbait, igotzen direna gora, bueno, jakingo zuketen, ala ere, orgoian jaten dutena, nik oraindik buruan daukat hori, txip hori, ez, olako barratxo energetikoak, olako pure kontzentratuak, non olako gelatina moduan, pelikuletan egusten dana, ez? Da elikadura bakarrik, ez da, plazerra ez da. Bakarrik da, gorputzak izatea behar dituen vitamina, proteína eta hidratoak. Tramite bezala edo, bakarrik elikatzeko. Baina hau, disfrutatzeko izango da, baina bai, horretarako bidegula 5 minututxo, arrozaia bukatuta egoteko, eta hau be, saltza apur bat loditxuta, eta jango itxugu bixak batera. Bitu zelako itxura duken saltzak... Potolduta. Potolduta. Beraz, igual aprobetxatzat, aputxo bat, saldan oinarri jartzen. Gero arroza jarri betza gaina. Vale. Baina... Bueno, baina, a ver, garai bateko, hau, kontutan, izan ez tala gaur egungo... Pocket bowl. Pocket bowl gaur izango zen, arroza oinarrian, gero olako pusketa batzuk aragian. Lehen plater kombinatu bezala joan goza. Platerra, iskina batean arroza, eta beste iskinan gixaua. Eta listo. Nik jarrikot oinarri izan arroza. Vale. Karo, ze hori, egisa da, aintzeinako liburuek eta ez dakela argazkixak. Nola aurkeztu eta ez da esaten ezer. Gaina, ez da esaten ezer, orduan da, interpretatu. Bai. Eta orduan nik interpretatu egingot, eta arroza oinarri bezala jarrikot, eta gainean, hori, aragi pusketa batzuk, eta... Pikillo eta bere saltzarekin, ez? Hori da. Saltza putxo bat. Hemen, aintzeinako errezetetan, beti, perrexia egongo zan, ez? Bueno, hor bizardu un tipo honergenan, bai, horiek beti. Eta hemen gure aragi gixatua arrozarekin. Kastillo erara. Hartu. Ezkerrek asko. Hau janda gero, gazteluak, igota, jolen, betu, herri berria ipatu duzula, egon ginen gau honetan gazteluan. Baita, jo, politxa da. Oso politxa. Puskat, aspertuta geratzen zara hainbeste txiribuelta ematen iskilera gora eta bera, eta denpora guztian gora, eta horrekin pixkat geratzen zara, apur bat, nekatu iten du, baina bestela, zoragarria. Amaiak, abeslatixak, bertan grauzan bideoklip bat, oso politxa. Bai, oso politxa, indala gutxi. 20 de abril del 90? Ez hori uste talde basa. Amaia, Nafarroako da. Bueno, goizko bat, honek postre bat bide du baina. Zaukotzu nire... Tartiflet, ez hori atzizan zen. Bai, gaurko postre bat bide baina. Venga, arrautzakin zerbait, venga. Klasiko bat, arrautzez nea. Gaurkoan, klasikoen egun hontan, arrautzesnearekin bukatuko, baina lehenengo zuzenketa bat. Herriberrikoa ez da gaztelua, da errege jauregi. Jauregi erreala. Bai, gaizki esan du. Hau esan da. Arrautzesne bat egiteko zebarritu arrautzak desente litroko, 8 gorringo erabiliko ditut, azukera, kanela, limoia, irina, nola ingo dugun? Orain gotatuko dizuet. Esnea kanelarekin eta limoiarekin irakiten jarriko dugun. Arrautza gorrinkoak azukrearekin, esne hotz pixka batekin, irinarekin nahasi, eta esnea infusionatu denean, hau arrautzei gehituko diogu. Berriro lapikora pasa, eta irekin aldi bat ematen diogunean, katiluetan jarri, gaieta bai ero ez jarri, eta gero epeltzen denean kanela pixka batekin jan. Orduan, hemen dator, lehen, kanela bai ez, hautzean, gaietak bai ez. Ni gaieta bai ero bai, eta bai naiz gaietak
kurruskari. Bueno, gero dago, Patriren bersioa dela. Bai, gainera biguna eta kurruskaria, zergatik aukeratu. Ezta? Bueno, baina, egingo dugu, froga. Egingo dugu Ze froga. batzuk hori, arrautzesnia ateratzen da hotza, eta gero, zerbitzatzerako momentuan gaietia, ordan, kurruskaria ateratzen da, gogorra dau. Baina, karo, zuk arrautzesnia gaietakin oskailuan sartzen bozu, 3-4 orduz, hori bigundu iten da. Bai. Eta badauz, hori batekuak edo besteko, baina nik ez dut pixak batera. Bale, ez. Zuk eskatu eta nik emango izut. Kanela darra, bueno, gozogile kremain zenuenean, kanela darra, vainilla, nahi duguna. Klasikoan, kanela darra. Limoia sala, laraina sala, nahi duguna. Kontua da, hemen, bai komeni dala, aldala, hemengo atal txuria, garbia, limoia bakarrik ateratzea, eta alden, eta atal txuri gutxien jartzea, ze horrek mikastu egiten du pixat. Orduan, poliki hartu, eta limoia jarriko digu, eta legunean gozogile kremarekin ezaten genduena. Honek, irekin inbardu, irakin da gero, uste badugu 10 minutu pausatzen, hobe. Eta esnea bakarrik erabili beharren, erabiltzen badugu 800 esnea eta 200 esne gaina, areta hobeto. Krematxua gota, eta zego, baina, bueno, nik uste gaur. Euneko esne gaina, geixek izango zen. Bai, nik ez, eta gaina, bitu, 8 gorringo dauzkaten. 8 arrautza gorringo. 100 gramo azukre. Azukre aldetik, ez da hauka asko, gutxi da, kontutan izan da, erabiliko litroko 100 gramo, ez dira asko. Eta, gero, irina. Hemen, ingo bainuke ingles krema bat, ero arrautzesnea lehengo erara irini gabe, hor garrantzitsua da. Arrautza gorringoa bakarrik, azukrea, eta gero esneak 83 gradu baino gehiago ez ditu hartu behar. 85 arte iritsi behar da, baina oso gomendagarria da, behin 85 graduak hartzen dituenean, segitun ostu behar dugu, ez dela moztu iten da. Irinarekin hori ekidin iten dugu. Orduan ja, gero irekin aldi bat eman aldigu, eta hor, hasieran ateratzen den bitza kentzen denean, listo. Esneotz pixka bat daukat, eta hemen, komunaiz botatzen, eta... Aputxo bat, arrautzei laguntzeko, eta, bueno, gaurkoan, eguaztenetan, bakitzue, errosta tradizionalak ekartza ditxugula, eta hau, bada tradizionala eta sarra, ze erdiarotik itxen da, Europako komentuetan. Berez, zehose, ximplian aizabielakoin, erresta bat errexa, eta hori badauka arrautzesniak, azkenean, hori. Bueno, arrautzak, irina, azukria eta esnia. Eta lehen osagaiak pila bat daukitzen ziren. Erdiaroan imaginatzen dut, ez zauei laukiko eztabaida gaietakin bai, gaietakin ez, zetanak izango ziren gaietakin ez, eta gero gaietina helduko zan. Eta azkenean, herrialde desberdinetara itxen bogulan begira, badauki zehose antzerakoa, ez? Frantzian krema, ingelesa, naiz eta erresumo batuan izan biharrian, Frantzian dan, bai. Kustarda, erresuma batuan, Italian gozogile krema, eta, Katalunian krema, bai, ez? Beraz, bai, multzo berdinean, arrautzesnia sartuko hauen, oinarrixa antzerakoa da, batzutan, osagaien bat, ez dago, batzutan lodiera zer ikusi dauka, limoia bai, limoia ez, kanela, zer? Izenean, gehien hurbiltzen dena, euskal izena da. Arrautzesnea. Arrautza eta esnea. Arrautzesnea, eta gaina, nigoratzen naiz, ikastolan juten nien, eta goten zienean, da, natillak, gaur natillak, eta gure etxean, sekuletzan esaten natillak. Nik beti, nire izeko da, eta urtea, ja, laro eta mapik urtea, ni beti arrautzesnia zautot. Zer da, arrautzesnia? Eta nien nintzen arrautzesnia, ez zitzen gustatzen, ezer, Ez? Ni oso, txikita merezian nintzen jateko, gozoak eta ezitzaizkidan gustatzen, ia batez, palmerak, txokolatezko palmerak, eta gurinezko boioa, oie bakarrik, beste zerrez, eta ni goratzen da izan budina egin zela, arrozesnea, eta... Bape, urrin. Zero. Ni horrela gauzak, zaizki, ez, nazi izan, berezitxoa, bai. Bueno, alata be, zuek jatetxe batera joaten basarie, eta esate dut zue arrautzesnia etxekua dela, bitxu holandan edo sobrekua dan, ze. Horrei be bai, errezeta holan etxeko errezetea ditzia, ez dakit nik bidezkua dan. Alata de, esnia beti pasteurizatua. Hementxe gordinik saltzia, debekatuta dago behixana, saltzia behintzat. Baina irekiten badigu hemen, zer, balio do? Zerbizara ja puntata. Ez, arrazoi duk. Segi, Patricia. Ni hemen nabizauten honek irekin aldi, arte. Bueno, itxengo zu, nire zuten. Eta...
Begiratu alizotu. Bai, bai. Badakizu tendentzia badauela, Amerikako estatu batuetan, berrixa. Orduan ja ez dut nahi tendentzia hori. Bueno, igual pentsatzen gatzu, ez dala hain arriskutsua, baina bada, da, esne gordina eratiana. Norbaitxe jotu mako. Errapietatik hola, nik onartzen dut, hori egin dut, baina ez da egin behar. Baina hori dago, tendentzia hori dago. Bueno, ez gordina, holan, bai, imaginatzen dut, ez dakit, igual baserriren batera hurbildu da bertan erosi, edo... Ez dakit nola ingo da bien. Aukera ongo da hori saltzeko, gordina. Hartu eta gona errapietara da... Bueno, jetxi, noberak. Egongo da, igual bizilaguna ilaportu, edo, bueno, ez dakit, olako tendentzia bat egon zan, eta joan zan urtean, salmonela izurritia kristona egon zan. Esne gordina edan zabien, 161 pertsonak, beraz, tendentzia bebai, horako ondixa dan herrialde baten ez dakit tendentzia deitxu bihar jakon, eta hortik 160 ospitxalera joan bihar izen zauen, beraz. Badre, eitzein genuen hemen, ze tendentzia hori, sare sozialetan zeuen tendentzia hori lurra jateana. Baina horrek izen badauka. Ze behar dago lurra jateko? Lurra jatea eta esne gordina jatea. Esne gordinan ikustot, Heidi ikusitxa igual erromantizatu zeike, ez? Holan, marrazki bizidunen nola itxen dauen, hori, eurak jetzi da eurak edan, ez dakit igual erromantizatu daudelako, ez dakit segatzi izan, baina azkenean ikerketak hor dauz, eta probabilitatea da askoz beha hundixaua, gaixorik eta horrek bakterioak zure gorputza imina itxia, esnea gordina eraten bozu, pasteurizatuta eraten bozu baino. Beraz, datuak hor dauz, aukeratu pasteurizatu. Mesedez, aukeran. Eta gordina danean, hori, gatzatu eitxeko eta horako... Lurran esan geofagia. Geofagia. Bai. Vale. Jobiak izan behar die, bai. Legunea ipatu genuen, ingles krema egitekotan, bota behar dela hemen, nik aurrena pixka bota dut, baina gero kontutan izan, irin erabili dela. Koiarakada bat, 15 bat gramo, irin erabili ditu dela, hau, barrura, eta legunean aurratu nizuen. Nik olakotan, gustatzen zait, limoiarekin eta kanelarekin eta... Ostia. Hor, ez, hemen jarraitzia, eta gero iragazi egiten dudana. Bai, oin hemen irakinaldi bat, honek loditu inbar dugu, baina irakiten azten danean, eta horko bitxa aparrau kentzen zaigunean, egin da hongo zan, gero iragazi ingo dugu, eta gero, berez, hori, esaten genuen alen, nahi duenak, ero gustoko dituenak, gaieta ondo bustia eta biguna da katiluetara zeituan, katiluetara pasa, eta gaieta jarri, hasieratik, eta bestelakoak, egiten du, erreza da, hartu, pasa beste erretilu batera, erolako gopor batera, plastikoa jarri, geruza ezeikeko gainekoa, ero geruza hori zoragarria da, zeia da katiluetan jartzen dugunean, geruza hori iten da, eta goiko gogor hori zoragarria da, eta gero, gaieta gero jarri. Ero patriren bertzioa, dala, gaieta hasieran jarri, eta gero, beste gaieta bat hartu, eta, biak jan, orduan, ez, ikuste duzu, ja nola loditzen hasidan, eta honek, oin, irekin aldia azten danien irakiten, honek eta burbuiak desagertzen zaizkigunean, egin da izango da. Eta emaitza zein da. Karri dut egin da, ez zaitxo teuk igore. Eta ointxu, gaieta barik eskatzen motu? Gaieta eskatzen baduzu. Profesionala, naiz, Patri? Ni potroz ni behi jo. Arrapatu nahi notzu, baina... Iyo. Hori bai razioa, Hau da, Alexanderrendako razioa. Hor jartzen bazu bero geratuko da? Orduan, ez du horko temperatura. Hau, ikusten duz, ja, irekin itxen hasiera, eta gorputza hartu digu, eta niko egiten duena da, iragazi, eta limoia eta kanela hemen usten ditut. Orduan, hemen, aukera, kanelarekin kanela gabe. Bueno, a ber. Apurtxo bat bai. Hau da, aurrak etzazu egin hau etxean, Gaieta doblia. Hau da, berzio biteldi. Hau da, umela, azpikoa, gainean, kanela pixat. Apurtxo bat bai. Apurtxo bat esatu baina, bueno. Ja, parkatu. Ez da berriro bertatuko. A ver. Holan? Broma da. Ez que lehen Alexekin berbaitzen. Eta? Esaten dago, normalian batzui tapia, ez dakit jauz itxen jaken, da batzuko etzien dabe, kanelia arrautzez niaken. Bueno. Artista... Zelan lenguna? Salt ba,
Bueno, vitrozeramikara Hemen geratu zaidana. Ene. Influencer hauek. Bueno, hemen dauzkazue gure gaurko bigarren errezeta, eta gainera ondo juntzaigula zein dugu plater bakar bat, hasieragakoa. Biteliren arrautzezenea, eta arrautzezenea klasikoa ezer gabe. Bakoitzak aukeran. Hau menutzik dut. Eta niri usten badiazu zuretik ere dastatuko dut. Nola ez? Hor nonbait gaieta dago, hor, urpekontzi hori abestia entzun duzu inoiz? Yellow Submarine, hau da, Yellow Sea, itxasoa, ez? Eta Submarine ez dakit nunda, baina, Koruzkaria. Aldot bat kanela barik hartu. Bai, noski. Gaieta barik. Kremia bakarrik tastatzeko. Zure txean nengoa zinen ezala, patre. Ona, Oso goizua. Niri honek emozteo ez da energia osteguna ondo azteko bixar. Ere. Beraz? Bixar etorriko bai. Ondo izan, bihar arte.